asko taldea ez daukatela, baina puesto hiegin mantentzen badiote beren helburua lortzaz, ez hortik gorago pentsatzeko gai direla, ez? Eta aipagarria, Hondarribiaren aurretik lan erditan San Pedro eta Urdaibai sartu direla. Hondarribik 10 eta 15 markatu du, San Pedro 10, 11, Urdaibai 10 eta 13, baina lan erdia falta da, eta Tiranek Hondarribik baino segundu bakar bat gehiago markatu du. Galiziarrak ez daude opariak egiteko, Susen Nuñezek esan digu, besteak indartxu ikusten dituela, baina guk esan behar dugu Tiran ere maila honean ari dela. Bai, eta amurremat ez duten oitakoa dira, ez? Tiraneko taldea lehiakorra dira, eta ez dute bukatu arte amurrematen, eta horren eraginez, horre gainean daude, ez? Zertxo bat laugarren kaletikan Kaiku atzea xiago ikuste zaio, baina diferentzia handi gabe lauek beraien artean, ez? Jose Manuel Oiarbide, San Pedroko ordezkaria gurekin da, lan erditan, bikain, gaur ere, Urdaibai gaur hartu dizue, baina bigarren luze ederra egin da aurre hartuta orain. Oso bigarren luze oso polita egin dugu, Islati barrua bintzat bi olatu osonak hartu ditugu, eta aurretik guaz, eta denboetan Hondarribia baino 4 segundo bi dauzkau, aurrenekuak atzea usten ditugun, eta beste hirurak eta bere erdi parien gehitzek. Horixe da San Pedroren helburua, atzore esan izun, ez da, aldaketa askorekin eta ez dago jakiterik taldean non ibiliko denez eta referentzia batzuk izan, eta bada ezpada lehen bailen beko toki horiek usatzeak komeni. Gure helburua da azalbatzea, atzo esan izun bezala. Eta gero, estropatik estropa, pixkanaka jun, eta ze maila eta nailatzen gen gero ikusiko da. Orain mitzat ondo gabitza eta ikusiko dugu ze pasatzen den. Ea eusten diozu den maila horri. Bale, eskarrik asko. San Pedro hortxe burrukan oraindik estropadaren buruan, segundo bat, 2 segundo Urdaibairi, Tiran bostera, Kaiku 11 segundora, Kaiku nahi baino urrutiago, edo guk uste baino urrutiago, seguru Jose Luis Kortan nahi baino urrutiago baita ere. Bai, atzo 6. egitea lortu zuten Bilbaoko ibaia horretan, Nerbion ibaian, baino gaur ez dira gauzak nik uste nahi bezala ateratzen nahi. Eta bagoaz berriro, Bou Bizkaia trainerura. Segundo batean San Pedro eta Urdaibai. Chavales, postura. Ahí va. Postura. Bai. Ahí va, popada. Atrás, sácale. Hache la bota. Sigan. Saca dentro. Arazoren bat bai, hankekoak hor. Beti ezin da asmatu, Baserri. Bai, horre ikusi da, Toni Montenegro. Bai, eskumuturra giratzeko horretan, jo egin dio, pala garrauna jo egin dio olatuan edo, eta hortik eskumuturra pixka bat berriratu egin berri izan du bere ibilbidea. Eta San Pedro eusten. San Pedro orain brankaz ongi, segundo bat Urdaibairi, Tirani 6, Kaiku 12, eta pentsatuko dute San Pedro tarrek eutxi behar dugu hortzak estututa orain. Gero bueltako luzean berriz ere txukun etortzeko. Eutxi eta eutxi. Segundo pare bat, bi, hor dago tartea San Pedro eta Urdaibairen artean. Ba, eta ritmo ere berdintxua, Urdaibaiko 35, San Pedro momentu batzutan 35, 36, horre, parekotasuna horre ere. Tiran atzera xeago, 7 segundora, Kaiku 13, aldaketa asko egin ditu gaur Jose Luis Kortak, eta batzuk estreineko saioa ere badute, eta jakina hori dena liga handi honetan antzematen da. Eta Kaikuren erreferentzia lan erditan 5. zen, 10 eta 20, Astillerok 10 eta 23 markatu du, baina bigarren estropada erdi Astillerok oso ona egin du. Beraz, ez da guztiz baliogarria datu hori. Hau osotasunean aztertu beharko dugu gero. Bai, bukatu arte pixkat etxein imerko da, lan erditan Kaiku horrari da, mantentzen ari da, baina Astillerok amaiero hona egin dunez, pixka bat etxein imerko dugu. Baina txanda honei dagokiona, nik uste Kaiku atzean geratzen ari dela, eta lehia San Pedro Urdaibai nabalin batzen, orengoz San Pedro nalde, hirugarren luzeon eusten nahi dira. Hartu du arraun txikia, maniobra egiten aurretik San Pedro, 15 eta 15, Hondarribirena 4 segundotan hobetu dute. Hor da gero Urdaibai 5 segundora, Tiran 10 segundora, eta pantailaren goikaldean Kaiku duzue. Bizkaitarrak 15 segundora, beraz, azken luzean sartu dira, eta San Pedro da momentuz denbora bikaina lortzen ari dena. Usta ikaragarria izan daiteke gaurkoa San Pedrorentzat, kontutan izanik atzoko estropada txukuna, eta momentuz
badituzte 7 traineru atzetik. Eta ea orain, bueltan ze gertatzen den. GPS-ak finkatzen digun hauxe da, San Pedro Urdaibairi 3, Tiran 8 bederatzira, Kaiku 15. Eta ikusirik horre, bigarren luze horretan barruraldeko poparean ze olatu harrapatu dituzten eta ze luze egin duen ikustu dute San Pedro gai dela eusteko buruari, Urdaibaik ere ez du amurrema nahiko, jota txiki etorriko da azken luze horretan, baina horre ziaboko bi hiru segundu horiek izan daiteke olatu baten diferentzia eta olatu bate aurretik joteak beti abantaila ematen du, Urdaibaik ez du etziten, baina ez San Pedrok ere ez. Hemen dira bermeotarrak, San Pedro aurretik 2 segunduko abantailarekin, Tiran 7, Kaiku 15, Bou Bizkaiara goaz berriro. ¡Acaba! ¡Eso es! ¡Ahí va! ¡Ari, cómodo! ¡Cómodo! Pero acabale atrás. ¡Atrás! ¡Eso es! ¡Ahí va! ¡Rémale! ¡Popa, rémale! Nos vamos, chavales. Hor dira bermeotarrak iruditan eta bermeotarren presidentearekin dugu Juan Legorburu. Bou Bizkaitik Lehorrera, Josu Zabalondo, ez dago gustura. Ez zaude gustura, Josu? Ez, lehenko kuluzia oso onak egin du, gero ez da izan pasatu da, baina, bueno, holanda, Raune. Ikusi aurreko txandan zer pasatu da, bai. Tempora guztien ondarri aurretik da, astillero geburre. Arrauna Holanda, baina ez dakit, egin duzuen demoraldi aurrearekin eta pentsatzen dut, atzo aurrexeago ibiltzea espero zenutela, egia da oso demora gutxian traineru asko sartu zinetela, baina batez ere gaur, hasi zareten bezala hasi eta estropada utzi ezin eta gehiago espero zenuen. Bai, atzo oso txarto egin dugu Arraunin hori ikusi dugu, baina gaurkoak gehiago esperatzen duen, Holanda, bentsat ikusteko polita da. Atzokotik gaurka ikusten da kriston alde dagoena itxoson egitea eta errekan. Habe suerta daukagun hemen olaton txupar bat hartzeko eta bentsat guretzan da erobazi eta horrezko zesandan sartu. Ikusteko guretzat bai polita, zuretzat, nahiko zenuke aurrerago balebil Bou Bizkaia. Bai, Holanda, baina barrotik eduten da prozesioa esaten da moduen. Hau luzea da? Hau luzea da, osin ondio bigarren egune da eta hau luzea da. Baina lehen emoten dauenak esaten dago hau badala. Ederki, eskerrik asko. Zuberi. Eta San Pedro badoa. Ai, nolako patroia. Hori lana. Aupa Fontan esan beharko dugu. Bikain hemen ikusten da. Non dagoen abilezia. San Pedro 8 segundo Urdaibairi. Tiran 11, Kaiku 20 segundora. Eta oso ongi orain San Pedro tarrak. Hemen dira Kaiku tarrak Zurinagaren agindutara. Si no vamos a una, papeles. Leo, has vuelto, cabrón. A una. Atrás. ¡Vamos, Leo! ¡Vamos a atacar fácil! Ez doa posik, prestatzailea ez da izango posik, baina patroia ere ez doa posik. Ez gauzak ondo ateratzen ez dienean beti izaten da, hor pixka norbaitei errua botan nahia hori bezala edo pixka bat denak mugitu hasi nahia hori ontzia Erne Urdaibairekin, 3 segundora hurbildu da. Hartu dituzte aregok eta mutileko latu batzuk. Ongi orain Urdaibai. San Pedrok 2 segundu besterik ez Urdaibairi. Bikain bermeotarrak. Handute branka. Hemen da. Libia, Fontan patroilanetan. Aldamenean berriro beste baga hartu nahian bermeotarrak. Asko hurbildu dira. Piztu eginda berriro leia. Tiran 15, Kaiku 21. Zer den, bizpairu olatu hartzea baserri. Itxasoan, eragina ikaragarria da. Bai, olatu bateke oso ondo hartzea eta besteak erdizka, hor dago Zulotxoan diferentziak. gelditu eta kabo. Baina alare San Pedro mantendu egiten dio. Ontzi bateko errenta. Ontzi bat eta olatu baten diferentzi hori gai izango dira horre eusteko. Referentzia San Pedro eta Astilleroren artekoa. 2 segundo San Pedroren alde. San Pedro keutxi egingo dio. Bai, olatuan diferentziakin sartuko da, Bigarren txandako garaipena San Pedrorentzat. Oraintxe amaitu dute San Pedro tarrek. Ederra lana, bigarren Urdaibai. Hirugarren tokian, tartea handiagoa izan da, tartea 3 segundotakoa izan da. Hementxe, oraintxe amaitu du Tiranek, 20 eta 49 bueltan. Eta azkenean Kaiku